Kaixo, Gotzones Estorain naiz, baserritarra, etxalde baserritar mugimenduko kidea. Herritar gehiena konfinamendu egoeran dauden garai honetan, ni eta nire familiak inguru zoragarri honetan, inguruko herritarrentzat elikagai sanoak ekoizten dihardugu naturarekin bat eginda. Eta honekin laburbilduta geldituko litzateke zer den niretzako elikadura burujabetzaren muina. Etorkizunera begira ikusten dudan erronkari nagusiena izan litzike eredu honetan sinisten dugun baserritar, herritar eta eragileak batzea, saretzea, antolatzea egitura bakar batetan Euskal Herri mailan 3 helbururekin. Lehena, herritarrentzat elikagai sanoak eta nutritiboak ekoiztea, ekoizpena horretara bideratuz eta behar diren sareak antolatuz. Bigarrena, nekazaritza iraunkorrean oinarritutako baserri eredua babestea eta indartzea, kontsumitzaileek gure elikagaien aldeko apustua eginez, eta hirugarrenik guztiak elkar hartuta politika publikoetan eta agintarien erabakietan eragitea. Zertarako, elikadura eredu osasuntsu, justu eta iraunkor baterako transizio prozesua azkartzeko. Nere ustez, momentu honek aukera bikaina eskaintzen digu egun indarrean dugun eredu hori birpentsatzeko eta aipatu duten norabidean aldaketa importanteak bulkatzeko. Beraz, animo, eutsi goiari eta konprometitu eraldaketarekin.